Pastorala azken predikuarekin bukatu ohi da. Eskerrak anitz orori zuen harrera ederraz, eta gaurko pertsonaiari egin dio zuen harreraz. Zuen eskuzarta honek anitz gaitu lagundu, gaizki emanak aitzitik dizkiguzue barkatu. Ikusi duzu edenek nortzen gure abadia, oraindik dirau bizirik haren argiak munduan. Jakintza eta herria zerbitzatuz etengabeki, gizon galanta denetan, ohorezki da ibili. Maite zuen aberria lagundu du gisa oroz, euskaldunen mintzaira goratu ezin aboro. Hortaz egin nahi zuen hizkuntza bat mundutarra, Euskal Herrian bederen eutsi dezagun euskara. Gure aurrek egun batez ez gaitzaten lotsaraz, aita ame mintzairaz, mintza gaitezen euskaraz. Izarren argia bego bakearen zerbitzuko, eta ez gerla bideetan, arrokeriatan zartatzeko. Batasuna egin bedi munduaren zabalean, exemplua dezagun eman Euskal Herrien artean. Horiek ditugu abadiak utzi zizkigun ondasunak, izan untza jende honak agur-agur Euskaldunak.